Eta orduan, zer egiten zen, zelan iziten zen? Batan bat hilezkero, gero zelan jagoten zen? Euseko jende etorri laguntan, da gero guzti bera zainduten egon, hori izin zen lehen. Uñataretin ditu, ez? Hildakoa zainduten egon? Claro, gero guzti, Beragaz egon, ez da? Beragaz egon, lehen, hori zituko zinen, zope, ez? Txata sortu niritzean, ja, bai, ni bai, guri bai. Guri bai. Da, nintzen geratu ditu, ez? Jantzi esan, ez da, gorpuen? Bai. Eta jantzi zelan, normal? Bai, normal, tunika zuri beti piten zotzien. Tunika zuri bet? Bai, tunika zuri beti piten zotzien, bai. Eta hori tunika zurie, etxean neukiten zen tunika zuri bet? Eurin ikarten deurien betetan honek. Funerarikoak? Funerarikoak, ikarten zeurien. Nik etxean ez dut ez dut. Ja. Nik ez dut ez dut. Da gero... Bueno, honi pintinak ez trajeak eurinak edo erropa edo, seguru zune honi pintinak ez. Baina tunikia iziten zen, ez?